Horren hasiko gara. A ber, irakurriko dugu. Ali, irakurri. Liburu zaten denatio berrogeita liburu izan ditu. Bateko eta euroan eta Guztira, liburu mota bakoitzeko liburu izan ditu. Bueno, horren hemen ekuazioak planteatzerakoan, bi ez ezaguneko ekuazioa planteatu behar ditugunez, X eta Y zeintzuk izango dira. A ber, ez ekuazioa zeintzuk diren. X-a zeineri dituko zagu eta Y zeineri. X-a 32 eurotan saldu diren liburu kopurua. Eta Y bestea. Bai? Orduan, zeintzuk ekuazio bete behar diren. X liburu 32 eurotan eta Y liburu 28 eurotan. X gehi berdin 45. Berdin 1378. Bai, X 28 eurotan eta Y 28. 32 eta 28 eurotan. Beraz, X gehi danak izan behar dira, ez? Dana saldu baditu. Bai? Bai? Zenbat liburu saldu dituzu? X 32 eurotan eta Y 28 eurotan. Danetara zenbat? 45. Bale? Bai? Bueno, ebatzi hau. Arin. Nahi duzuen metodoaz. Laburketan metodo aplikatzen badugu. Y nahi behin badugu desagertarazi, egin behar dugu hemen, 28 badaoz, goian, agertu behar dira, minus 28. Batzerakoan, desagertzeko. Zenbaki bat dina bai. Baina zinuz kontrakoa. Kantitate bardina, baina zinuz kontrakoa. Bai? Goikoa bider minus 28 ingo dugu. Haun geratuko da. Ez. Minus 28 bider 45. Zema da? Minus 1260. Vale. Eta gero, X, aurrera, gehi, Y, berdin, horren igeritzen dira. Bai? Bai, X. Ez dakit, zontxan baituko du. Bai? Iak desagertzen dira, mesedez, amen ez tatxatu. Tatxatutan amen egin. Bale? Zube, atxo egin zen un amen tatxa, ez? Kontu zurreaz, ez da gondo. Horren, geratzen dira, lau X, berdin, 108. Eunda sortzi? Eunda sortzi? X berdin. Eunda sortzi zatilau. Eta emoten dau? 27. Horren, 27 liburu saldu ditu 45 eurotan. Orduan, I, izango da, 27 gehi I, lehenengo ekuaziotik atarata, berdin 45, beraz, I izango da, 45, ken 27. Zematu nau, 18. Minus ez, 18. Orduan, soluzioa, denez, zenbat liburu saldu ditu mota bakoitzeko, ipini behar duzue. 32 euroan 27 liburu saldu ditu eta 28 euroan 18 liburu. Bai? Ados?